Etxebarri, backhand hit, check the speed, and another one stings it hard. Pozik bai, eta oso harro eta oso dana. Osea, egia esan, ez dakit, oso espeziala izan da eta batez ere nola izan dan dana oso polita izan da eta oso guztua. Askotan pasada nire burutikan, baino adibide honena da, adibidez ez genula eraman ikurriñaz, ez genuen uste podium batako gineanik. Orduan, izan zen, en plan, tio, ikurriña ekarri behar nuen. Azkenean, bai, itzen genuen da pasa egin da. Hemendik aurrera ikurriña beti barruan eta egia zen, pentsatzen genuen, baina ez genuen pentsatzen. Burutikan pasatzen zen, baino gezurra ematezun. Ez zuen ematen pasako zanik eta ez, asko gustako zitzaidan pasatzea, baina nuen ustea ingo izo. Azkenean ekipo zona daka, taldia ezin jodea da eta azkenean maiatzetikan etxetik kanpo gaude. Talde hon bat eukitzia oso garrantzitsua da. Adibidez, guain Portugalea goaz, baina goguakin goaz, Jago dijoa, Nadia dijoa, Dur dijoa, etxetikan jende asko dijoa, orduan horrek laguntza asko emate izu eta nahiz eta gogorra izan, alde on asko dazka. Bai, egia zen Euskaldun surfa nik uste inoiz ondan baino beto da hola. Eta oso harro ere bai guretaz, 6 kiloetatik 5 Euskaldunak izatea, oso harro gaude guretaz eta nik uste oso pozik bai, eta ez dela kasualidaderia ere ez. Nik uste Euskal Herrian lan asko iteala eta dakaula lanakin danan lortzala, orduan nekagarria da, lana itea, baina ere bai gero gauza honak ematezkio. Izai, eskerrak ematezkiot errepeskak egitzagatik, bestela eritzan izango ez eritzan jugo ez Parisea, ez guain munduko txapeldun izan, así que, eskerrik asko izako bai, eta bai oso guztua, bidea egia da gogorragoa dela, zailo da, errepeskak guzioia, manga gehiago dazkazu, baina, azkenean danak balio du eta ere bai, errepeskegatik jun behar izan balin bat zozegatik da, eta guztua. Lasai neon, sentitzen nuen lana indazeola naiz eta azkenengo finala falta. Oso guztan neon lanakin, oso guztan neon nola nintzen surfeatzen, azkenean ere surfa erakutsi nuen da hori da beti txapeketetan helburu printzipala, zure surfa ezagutzea jendiak eta gai ezan oso guztan egon, baina gogo asko neskan irabazteko eta dana nire aldetekan juntzaz, eta dana oso ondo eta hitzaidan eta oso guztua. Eta nik uste nuen beste neskak pixkat zailago jarriko zidatela, egia da. Pixkat bildurrakin egon bai, zebanekin bai Jolanda, bai Sali, bai Arena, danak oso ondo hasiala eta baina oso ondo hasi nintzen, hasieratik bukaeraino eta dana nire aldea atea zen. Tahiti bukatu genunean nik behintzat begian izan jarrita Los Angelesen, guandikan urrutu dago, baina esate genuen Paris guantxe izana, da urte bete baino gehiago pasada Parisetik, orduan lana ez da behatu eta helburua da, guain gontan bai dela helburua eta esperoet lortzia eta nire jende guztiak guztua lagatzea.